Bor-bor, solasaldiak. Zein toki du feminismoak euskalgintzan eta kulturgintzan? Edota, zein izan beharko liratezke helmuga eta bideak? Kulturgintza, euskalgintza eta feminismoa elkarren eskutik jarriko ditugu tiraka, Maialen Akizu Bidegain soziologoarekin. Berarekin abiatuko baitugu aurtengo Bor-bor solasaldi zikloa eta podcast seriea. Zuek ere prest? Eta esan bezala, urtengo Bor-bor solasaldi ziklotako lehenengo gonbidatua, Maialen Akizu Bidegain da, soziologoa, Urretzutik dator. Kaixo Maialen, zer moduz? Aupa Izar. Ondo, zuek ere bai? Bai, topera. Udazkeneko ziklo honetan, hostoak eta erantzi beharrekoak alboratu eta frututa hasi berriak ateratzen ditugun eremu hauetan ere bai. Gaurko gaiari helduta, Maialen, kulturgintza, euskalgintza eta feminismoaren arteko zubiak izango ditugu hizpide. Ze mugitzen dira gaur egun eremu horietan, edo zure kasuan, nolatan edo zergatik heldu zenion bide hori aztertu edo ikertzeko autuari? Ni erabat bustitzen duten urak dia hirurak. Pixkatea kaso ezake hori, niri interesatzen zitzaizkian 3 puntu horiek hartu, eta hola nahastu eta pixka bat hortik hasi nintzela. Bide akademikoa edo soziologia ikasi nuen, esan bezala, gero subiranotasuna master bat egin nuen, eta pixka bat akademiatik edo unibertsitate mundutik pixka bat urrundu nintzen, baina sumatzen nuen, sinisten nuen oraindik ikertzeak edo balio zuela gauza batzuetarako, eta sumatzen nuen kulturgintza herrian edo masan edo jendartean oso presente zegoela, eta aldiz unibertsitatean apenas duela lekurik, ez? Nik soziologia ikasi nuen eta kulturgintza etzen aztertzen sozializazioko bide bat bezala, ez jendarte baten ohitura edo mugimendua balintzatzen duen zer hori bezala, ez? Kulturgintza ulertzen da gehiago edo, unibertsitate esparruan akaso gehiago hizkuntzatik, filologiak edo literaturatik bat, ez? Ta nik nabaritzen nuen, bazegoela beste bestera bateko azterketa batzuk egin izan direla beste herrialde batzutan, ez? Kultur ikasketek izan dute, tradizio anglosajoia edo, eta kaso Euskal Herrian ez zegoela hori hainbeste garatuta edo ez dakit, nire hori interesatzeian, eta dudari gabe, nik kulturgintza euskal kulturatik ulertzen nuen, eta definizio horiek ere erabat irristakorrak izan dira urtetan eta segitzen dute izaten, eta pixka bat hori ekarri nahi nuen paperera edo azterketa batea, edo gaur egunera. Eta 3. hanka edo erpina feminismoa zen, nire hipotesi edo uste bat zelako gaur egun euskaldun izateko modu berria diren edo modu tangente batzuk bazirela kulturgintzatik eta feminismotik zetozenak. Eta pixka bat hortik. Kulturgintzan, euskaragintzan eta feminismoan ere ez, euskara dunaren identitate hori edo, zer da euskal kultura, nolakoa nahi dugu izatea, zer dago bazterrean, zer erdigunean, ze gorputz, ze adierazpide, batari aztertu daitezke imaginatzen dut. Gaur egun nola ikusten duzu zuk egoera? Sortzailea ere bazara, soziologoa izateaz gain, beraz kulturgintza barrutik eta kanpotik bizi edo zeharkatzen edo gorpuzten duzu. Nola ikusten duzu gaur egungo estena, Maialen?
Bai, hori ere bazen ikertzeko arrazoi batez. Feminismoak asko aldarrikatzen du ez, ikertzailea ez dela kanpoko norbait eta doana ez dakit lupa batekin arroztasun hortatik, baizik eta pixka bat bizi dezun hori ere teoriara eramatea edo lotzea irakurketa horiekin eta nik kulturzale eta kulturgile identitate hori erabat neukan eta pixka bat hortik ere zuk esatezuna. Gaur egun nola ikusteten, urrutira jo gabe, tesia orain pixka bat izozkaioan edauka, baina adibidez Gatiburen bukaera honekin gertatu dena edo Ales Sarduiren elkarrizketa horrek izan duena, nire tesiarekin bete-betean zetorren ez. Aipatzen duzulako ez, beti izan dela euskaraduna edo euskaldun izate hori eztabaida bat, eta nire hipotesietako bat bazen, edo elkarrizketak eginda ondorioetako bat bazen, euskal kultura orain arte hizkuntzak asko definitu izan duela, eta hori ukatu gabe, gaur egun feminismoa badela euskal kultura den marra gorria ditu edo definitzen duen ezaugarri bat, ez? Euskal kultura esan da ez zaizula etortzen bakarrik hizkuntza, baizik eta feminismoaren irakurketa bat baita. Irakurketa eta bide horietan ere gaur egun euskarazko kulturak euskaratik zenbat duen ere, ikergaia izan liteke, ez? Azken aldian, hainbat belaunaldi berrik edo sortzaileek hizkuntza aniztasunaren mundu honetan euskararen aldeko apustu egiten dutelako, baina beste batzuek ez, orduan hor ere badago beste eztabaida edo beste aukera edo hutsune bat, segune txanponaren zealdetatik begiratzen diozun. Berdina gerta daiteke edo ulertu daiteke ziurrenik ikuspegi feminista batetik ez. Oholtzak edo kulturgintzaren plaza eta formatu ezberdinetan zenolako bilakaera duen ikusita. Zentzu horretan, hiru erpin horien arteko uztarketan zeintzuk dira zuk ateratako ondorio nagusiak edo zeintzuk azpimarratuko zenituzke? Zuk esatezun hizkuntza nauzi hori interesantea zen eta bazegoen jo puntuan, ni bertso mundua ezagutzen dut eta kaso bertso munduan hizkuntza ez da halako dilema bat edo ez da eztabaida bat, baina kulturgintzaren esparruan feminismoak eta hizkuntza nola gurutzatzen diren aztertzea interesantea zen, beste disiplina batzuetan, beste kultur disiplina batzuetan, eztabaida hori ea nola ematen ari zen feministen artean eta nola ez, aztertzeko ez. Pixka bat zen akaso jartzea ere berdindu nahi gabe, baina kultur disiplina ezberdinen arteko saretze horiek, ez, feminismoarekin gertatzen ari zen gauza horiek nolabait biltzea eta jartzea plano berean. Nik esango nuke disiplina ezberdinetan diskurso aldaketak egon direla eta gero badagoela gatazka hori ere oraindik, ez, euskaldun izatea zer den eta zer ez eztabaidan ibili garen bezala, feminista izatea zer den eta zer ez, ez. Eta epaitu nahi gabe hori interesantea iruditzen zitzaidan, nola praktikan, nola kulturgile horiek nola ekartzen duten praktikara feminismoa eta hizkuntza. Gaur egun aipatu duzu, ez? Bertsogintzatik ere iturri horretatik asko edan duzula, badira hainbat kultura gerazkide, bertsolagintza bera bezala, feminismotik alduntzea erako hainbat bide edo hainbat urratz eman dituztenak ezaterako, ez? Alduntze bertso eskola bat sortu zen, imaginatzen dut guzti horiek ere zerbait adieraziko dutela kulturgintzaren, euskal kulturgintzaren ekosistema hori eraldatu edo evoluzionatzerako momentuan. Nik uste dute bertsolaritzaren feminismoan bilakarak, zuk esan zuen bezala, eukiditula ondorio handiak orokorrean euskal kulturgintzan da feminismoan, eta gero egia da ere bertsolaritza ditula bere ezaugarri oso propio batzuk
bueno, ezin direnak ere berdindu beste batzukin, ez? Zakit, Oier Araolaza berak esaten zuen, ez dantza ere feminismotik irakurria izan denean eta hizkuntzatik asko aldatu dela, hor badagoelako hizkuntzarik ez darabilten, hizkuntzarik edo hitza ez darabilten kultur disiplinekin zer gertatzen da, ez, hizkuntzaren auzian. Eta Oier Gaio ez esaten du, dantza kulturgintzan beste leku batean kokatu dela, feminismoak ere irakurketa bat egin duenean hortaz. Bai, elkarren artean, edateak eta elikatzeak duena, azken finean. Bai, nik uste dute feminismoa bai ekarri duela behintzat kolektibitatea bilatzea. Dute, kolektiboa soluzio bat dela aldarrikatzen dela disiplina ezberdinetan eta hori esango nuke feminismoaren egiteko modu bat dela. Ze nabaritzen genuen aldaketa nabarienak dudari gabe diskursoan egon direla, baina gero praktikan disiplina bakoitza bere egiteko moduak, ez alduntze bertso eskola posible da bertsola izan, baina adibidez arte ederretan beste ezaugarri batzu ditu akaso, edo dantzan, eta gauza nola gertatzen diren, ez? Bai, esken finean ez, mugimendu edo arte disiplina bakoitzak bere bidea edo bere formatua bilatu beharko duela, gaur egungo testuinguru honetan. Egia da, zuk aipatutako beste ideia batetik tiraka ere kolektibotasunarena, hainbat pauso eman izan direla, ez? Adibidez, Alex Arrudiren adierazpen hauen harira, kolektiboki erantzun zaio gogo eta pertsonal, kolektibo eta sozial bat, eta oso epe motzean gainera horrek esan nahi du saretxe bat eta boteretze bat badagoela, denbora gutxian pila bat musikarik atxikimendu adierazpen bat atera zutelako erantzuteko, eta horrek, kasu honetan, eraso eta jarrera hori eragin zuen sortzaileari ere beste posizio bat hartu beharra eta desboteretze bat eragin ziolako. Bai, netzat izan da, oso deigarria eta oso parekoa hori zuk esaten duzuna, ez? Oso denbora gutxian, sare hori zegoelako edo bestela ez da posible hori horla izatea edo izango ziren zakit batzuk esaten duzuna, norbanako salaketak edo norbanako azpimarrak, baina zemen erabakia eta gainera kuriosoa da, euskal musikariak izan direla ere izendatua, ez dakit denak, baina kuriosoa ere zein bidaltzen zaion hori, ez? Zein konsideratzen den ukitua mezu horiekin. Erronkei erreparatu eta maiaran hiru eremu horietan, zeintzuk uste duzu izan beharko liratezkela, heldu beharreko harimuturrak edo, feminismoaren eremutik, euskalgintzatik eta kulturgintzatik, hau da. Alor bakoitzean zeri heldu beharko litzaioke hiruari horien oreka indartsua eta eraldatzailea izan dadin. Nik tesi hasieran hasi nuen kultura erabat matizatuz kulturgintza bezala ulertuko nuela, eta ulertuko nuela baita bide bat hasi nuen kulturpolitikaen azterketa batetik, kulturpolitiken azterketa feminista batetik. Iruditzen zitzaidalako feminismoa diskursoetan eta praktiketan ere egon zitekela indartsu, eta gero kostatzen ari zitzaigula pixkat egiturako salto hori, ez? Nola aldatu egiturak, nola inditzakegu gauza bestera batera, baino egiturari begiratuz. Eta kulturpolitiken egitura hortan iruditzen zait feminismoak badituela erronkak, euskalgintzak badituen bezala erronkak, eta Euskal Herrian badaukagun bezala aukera bat. Gero egia da, iruditu zitzaidala, hor dago, bakoitza daukan boterea, ez? Eta oso zaila egite zait egiturari erreparatzea, Euskal Herria egitura bezala hartuta.
Baina, iruditzen zait, musikariekin gertatu den bezala, egitura ez naiz ari bakarrik instituzio jaurlaritza edo Nafarroako gobernua, izik eta musikariek Ale Sarduin adierazpen horien idatzi hori idazteko nolabait badago egituraketa bat. Osea, sarea deitu diogu baina arte eta bai, baina badago baita egituraketa bat erantzun bat emateko eta modu batea bisibilizatzeko gauza horieta zainez. Egituratzeari baita. Alduntze bertso eskola ere egitura bada. Nolabait topagune ez dakit, espazio dia batzuetan, dudari gabe zuena den bezala, niretzat espazioena da, ez dakit, oso, eta gainera Euskal Herrian baitugu eta ezaugarri batzuk espazio eta presentziak garrantzi desberdina du izateko, eta iruditzen zait hortik badaukala erronka handi bat. Gero beste erronka bada, eta hau ere ikusi dugu, eta ni hasi nintzen tesi egiten 2021 batean, eta iruditzen zitzaidan ere bazetorrela erreakzio bat. Erreakzio bat, ez bazetorrela, kaso beti egonda, ez? Beti egonda, bai, zuek emakumeok, oain, dana duzue, edo, ezin da ez esan, eta ez, kantzelazioaren kultura hori, wokan kultura hori, eta bereziki, tesia geldituta dago, baina esaten, urte hau ere izan da hortik, izugarria, ez? Eta horrek ere ematen du. Politikez hitz egin dugu, kultur politik ez, horrek hizkuntza politikak sartu alko dinatuzke, edo, ikuspegi feministari lotutakoak, zentzu horretan, ze hutsune ikusten duzu gaur egungo praktiketan? Nik kulturgintzari, batetik, erronka ezberdinak, ez? Ni nagoen edo, tesia egiten ari nintzen tokitik, iruditzen zitzaidan kulturgintzak zeukala Euskal Herriko Unibertsitatean inolako lekurik edo ikerketa bera ere, eta egiten ziren ikerketak ere oso herritik urruti edo oso jendartetik urruti, eta iruditzen zait, ez dakit, asko hitz egiten dela kulturgintzaz, euskal kulturgintzaz, eztabaida interesantea duela, jendeak ulertu nahi duela zergatik bat, zergatik bestea, eta hor kulturgintza badaukala, ez esaten akademiaren beharra, baina akademia ulertuta herriaren ardura batetik edo hezkuntza ardura batetik, hor erronka bat edo hutsune bat badauka. Bestetik feminismoak, kontra egitean ez, reakzio horren ez dakitze bilakara etorko den hemendik gutxira, eta Euskal Herrian onerako eta txarrerako gutxi gara edo gertu gaude elkarrengandik, eta hor ez dakit ze bilakara izango den, disiplina bakoitzak ere izango du berea, hor Intziri Artek ere esaten zuen, gaur egun asko azpimarratzen dela emakumeen papera kulturgintzan ez, baina zergatik denez, emakume lortu dutelako edo gizonek utzi dutelako kulturgintza, beraz botereak kendu zaiolako kulturgintzari. Nik horren susmoa ere badaukat, ez? Emakumeek hartzen duten leku bat, gera, kulturgintza ez esaten izan danik garrantzi ikaragarria edo foku ikaragarria mantzaion zerbait, baina feminismoa leku hartu dela, iruditzen zait, oraindik eta bigarren, hirugarren mailako izan daitekela. Belaunaldi berriena bada ere beste lurzoru garrantzitsu bat, etorkizun azkenan orainetik azten delako, eta zentzu horretan gainean, bitzia edo ez dakit, edo ez dakit harritzekoa den, edo, larritzekoa ere izan daiteken segun eta bilakaera, hizkuntzari dagokionez, euskarari ze tarte egiten zaien, ze espazio egiten zaien sortzaile berrien aldetik, ez? Zentzu horretan nola ikusten duzu estena? Bai, hizkuntzaren aldetik egia bazegoela kezka bat, ez? Ez izatea iaia
ondira dirazpide eta anekdota batzuk, niri euskaraz edo erderaz, sonoridadeagatik, bat edo beste aukeratzen dut, edo ez ikustea ez autorren politikotasuna, edo hala ere ez dakit, belaunaldi berrietan beti ez dakit esperantza dan ez, baizik eta poza ikusten dut, iruditzen zait kultura ulertzeko beste modu bat ere ari dela esperimentatzen, edo beste modu bat badakartela feminismoarekin oso lotuta, beste feminismoak baita goi eta B botere harreman horiek asko aldatu izan dituelako, eta kulturan goi kultura eta B kultura oso presente egon da, profesionaltasuna, amateurtasuna, eta iruditzen zait belaunaldi berriek baita izan daiteke gaur egun, eta euskal munduan inoiz egun bada, goi kulturarik apenas dagoela. Baina hortik ere badakartela beste kultura bestera batea itxusteko lasaitasun gehiago edo ez dakit. Erantzuteko akaso aldunduago daudela ez, horren adibide izan daiteke goi kultura bezala identifikatutako, ez dakit, Donostiako zinemaldi batean Edurne Azkarate sortzaile gazteak bere hitzartzen edo bere diskursoan laua izetara zabaltzea, euskarak zinema falta zuela, eta guzti horretan, ez, hizkuntza politikek ere bai duten erain hori, edo guk kultura entzun ikusi edo bizi dugun horiek ere bai nola eragiten dugun bide guzti horretan. Hori da, Edurnena ere pare-parekoa. Eta ez da kasualitatea ere, nondik hitz egiten duen baita Edurnek eta Gorputzetik eta... Ze Gorputzetik, ze Bazterretik, ez? Kasu honetan Arabar Errioxa edo, euskararen ertzetatik, feminismoaren beste batzuetatik eta eragiteko boteregune batean mezu zorrot eta argi bat eta konpromiso argi batzu eskatuz. Zentzu horretan agian pentsa liteke duela 10 urte edo 20 urte zeuden emakumeak ez zeudela hain aldunduta halako diskurtso radikal kakotzen artean ez dela radikala, baina izan daiteke batzuentzako edo hala izan dadila batzuentzako garatzeko, ez da? Ez dakit, orduan ere izango zen hori da, radikalago akaso beste zerbait edo eta dudari gabe ertzeko izan da ere hori esan du behin botere bat edo mikroa lortuta eta ertzak aldatzen joaten dira eta feminismoak ere bere jerarkia ditu ikaragarriak eta hala da, boterea daukazunea, alde guztietan dagoen bezala. Belaunaldi berrietatik, etorkizunera begira jarreta, Maialen, zuke soziologo edo sortzailezaren aldetik, zemezu nahiko zenieke luzatu alde batetik kulturre sortzailei zentzu horretan, edo zer gustatuko litzaizuke ikustea jendartean bilakaera guzti honetatik? Nik orokorrean jendarteari, kultura gehiago paiot eta era berean, gutxiago ere bai. Geroz eta, su artifizial zale, ez zaleagoa naiz, ezakitu esatuten hori ondo. Ni hau egiten hasintzen, gero teorizatzen dut ezakit nola, baina baita iruditzen zaitelako niri kulturgintzak identitate oso bat eman diala eta eskerrak eta bere min eta miseri guztiekin, baina hone egiten duela eta ez hone egiten digula norbanako bezala, baizik eta hone egiten digula kolektibo bezala, herri bezala, feminismotik, ekologismotik, euskalgintzatik, zentzu askotan, ez kultura orok eta ez kulturak bere horretan bakarrik, baina niko padoan kultura da publikoagoa edo zeharkakoagoa era berean, ez? Eta iruditzen zait diskursoz ez dakit asko asmatzen ari garen hortik. Kulturgintzak balio digula, edo kulturak balio digula eta euskal kultura balio digula
psikologo bate bezain beste batzuetan edo ez dut esaten eta osasun mentalerako balio digula ume inteligenteak sortzeko ere, 8 partikular baino gehiago batzuetan, antzerki talde bat dala osasungarria, jasangarria eta batzuetan kultura da zerbait burua euskararen aldekoa edo baina beste atera bideoiek ere uste eta azpimarratu gula. Eta kaso euskarazko kulturak edo euskalgintzari lotutako kulturak ere bai espazio edo topaleku gehiago beharko lituzkela, ez? Ez dakit nik da zein da euskarazko kulturaren plaza nagusia Durango kasoka. Horra zenbat sortzaile iristen dira, ze lanekin eta ze baldintza eta ze inbertsio kreatibo, ekonomiko eta barrak egin da, baina nortik kanpo gertatzen den guztia eta egiten den guztia ere bada, eta ertz horietan proiektu, diskurtso eta genero identitate, gorputz, hizkuntza, joazpide asko geratzen dira. Orduan zentzu horretan ere uste dut, badagoela zer pentsatua eta zer aldatua, ez? Nola sortzen dira plazak, zer kontuan hartuta, bere garaian hitz egiten zen ere genero kupo eta ez, gaiak antolatuko ditugu, baina denak gizonezkoak dira, orduan emakumezkoak behar ditugu, baina kupoa nahi dugu edo prozesu osoa nahi dugu eragin. Orduan horrez eztabaida asko edo erronka asko jarri beharko dira datozen urteetan mahai gainean. Bai, eta espazio, kupoena ere adiez bazen kezketak, galdetze zaitzaien tesian galdetu nuen zerbait, kupoena, gorputzarena, sensazioena, impostore sindromearena, baina espazioena ere bai, eta espazioak ere iruditzen zaizkit, faktoria baita aztergarria da beste 4 tesietarako gutxienez, eta hori ere genuen buruan, ez? Faktoria bat egotea Aiaraldean edo katakrak bat egotea Iruñan edo zergatik balio dugu Tabakalera bai, esan nahi, espazioa behaik ere nola nondik egin dira eta hor euskalgintzak eta feminismoak espazioekiko ze irakurketa dauka, ez? Eta nire iruditzen zait hori, elkartzeko lekua bazuk esan duzuna Durangoko azoka balio digulako existitu da, eta beste gauza batzuk, ez dakit, bildur gehiagorekin, edo ez dakit, ez da bildurra kaso, beste zerbait. Eremu ezberdinak dira kaso, ez? Eta gero ere bai sortu dira espazio digital guzti horiek, eta horietan ere zetoki dauka, nola nahi da, nondik eragiten da, zer nahi da eragin, luzerako jo dezake. Ez da gai da honek ere, dena aldatzen doalako, izan kultura, euskalgintza eta feminismoa, eta bide gurutze horretan, helmuga eta geldialdi gehiago ere etorri beharko direlako. Ez dakit, Maialen, beste zerbait, beste gai edo ertzen bat ikutu nahiko zenukeen? Ez, nik uste dut esan ditugula, hori, nire lema da hori. Gaur egun euskaldun du, akaso beste garai batzuetan bazegoen proiektu politiko batekiko atxikimendua eta bat eta beste, gaur egun kulturak eta feminismoak euskalduntzen du asko. Bago eta esaldi borobil horrekin geratzen gara, bueltak ematen jarraitzeko eremu horietan ere. Eskerrik asko, Maialen, akizu bide gain gorbor solasaldi hauetara batzeagatik eta aurrerantzean ere espero dugu oholtzetan, ikerlari bezala edo nahi duzun eremutan topo egitea. Gusta. Así que eskerrik asko zuei.